Eguerdion launok, ongi etorri txorienera asteazken tradizionala gaurkoan, betiko errezetak ekartzen dizkizuegu, eta hor, danetik izan dugu, izan ditugu lehen platera bigarrenak, arraiakin, aragiakin, postreak, danetik. Gaur itxasoaldera joango gara eta bi errezetak ekarriko dizkizuen nik, eta ingo dituguna tximinoiak, gure jefak esaten duen moduan, txipiroiak alegia, eta bi eratara, batzuk tintan, eta beste batzuk pelaioera da. Bi errezeta klasikoa, ekarriko itxuzu? Klasiko handi, bat klasikoagoa, tintan, bestea berriagoa da, baina asko ikusten dana, eta hau azteko, eta honi laguntzeko moduan ez dakit zerbait postren bat, ero gozo puntu bat ondo, ez? Gaurko menua, zuken duzu lehenengo platera eta bigarrena, eta nik postre bat ekartzen dut, eta horretako ingo itxut txokolatezko mazapanak. Bitxo. Bai, beraz, aska itxezen menuakin. Bai, lana badaukagu, tximioiak hor garbi eta itxoiten dauzkat, eta horrela prestatuko ditu. Txipiroia, baratxuria, piper berdea, tomatea eta oixarra bat lapiko batean jarri, oliba, olio txorrota batekin, erregosten. Tapa jarri eta ordu erdiz utziko ditugu hor goxo-goxo egiten. Bitartean, pelaioerako txipiroia egiteko, baratxuria, piper mina, tipula erregosten jarri, erdi egin dagoenean piper berdea gehitu eta bere ondo egin. Txipiroiak ataletan moztu, zu bizian gorrituko ditugu, patxar pixkatekin flanbeatu, eta gero tipula eta piper berde gainera botako ditugu. Ardo txuria bota, utzi 10 minutuz erregosten, eta zerbitzatzeko prest. Tintan doazten txipiroientzat, atera txipiroiak, tinta gehitu, birrindu, txipiroiak barruan sartu, 10 minutuko irekinaldi bat, eta zerbitzatu. Hauek normalean esate dute pelaioerako eta hau egiteko izan behar de titarerako txipiroia, txiki hoietakoak eta horreko hoberenak. Hoi jateko hobena bai, garbitzeko okerrenak, langileen emate dutenak. Orduan nik gaur garbiak ekarri ditut, tamaina hau nire hau gustatzen zaitze, gero hau bakizu erdira ia murrizten direla, eta niko, bost razioko ondo egoten dira. Lagungarri moduan, ogi frigitua ero arroza izaten da, normalen tintakoekin, eta bestekin ezerrez. Orduan hasiko nahi lehenengo, hauek dira, paraberen erako hauek tindan, dira parabere erako txipiroiak, eta besteak Martin Berezategin rezeta batetik ekarri txu. Pelaio erako. Bi sukaldari haundik sortutako errezetak. Sukaldari handi bat, eta idazle oso handi bat. Sukaldari xabe basan. Basan? Basaukan jatetxia, eta basan sukaldari xa. Baina, sukaldian egoten zan? Zen arrai etxen zotzen. Bale, orduan sukaldaria. Hortik, hori sukaldari deitzen, hori sukaldari deitu behar badigu, sukaldaria zan. Bai. Basan. Bale, oso ondo. Sukaldean aritzen zan. Sukaldari xa zan, Markesa Parabere, eta Martin Berazategi zehose kosinatzen zauen, eta kosinatzen dau, baina, alarabe, pelaio erako errezeta igual, pelaio manterola egokitzagako, ez? Ze honek getarixan jaixo zien. Ero bikoteari. Teresa Irurek kosinatzen zituen getarien, beti txipiroiak tintan, gauzuk egingo zuen bezala Parabeseko Markesan errezetiakin, baina egun baten nekausan, eta zen, beti jate ditugu txipiroiak bardin. Orduan, sortu zauen, zenarra esan zotzen, gaur, eizuzuk zeo zer. Eta orduan zenarroko bazaukan tipula pila bat eta piper berde pila bat, eta intzitxun karamelizatu edo, denbora luzez erregozi, horrekin zerbizatu zitxun nolan plantxan, eta arrakasta pila bat izan zagoen getarixan, eta gero, irekin ziren? Bai, joan zen zabaltzen, Euskalri osora. Nik pentsatzen, pelaio da, ez dakit oso, nik pelaio entzun da, zarautze tortegat beti burura. Dari nik pentsatzen, anjaixo ziela, ez da izaetik. Baina, getarixan onduen. Inguruan. Bai, onduen. 5 kilometro gora bera, Patri. Inguruan, bertan. Egia da. Eta egia da, pelaio, zuk entzuten bozu norbait, pelaio deitzen dela, zetorte gatzu burua. Osa, oso pijua dela, ez? Bai. Pelaio ez da holan... Ez dut ezautzen inor, bakarrik ezautzen ditut txipiroia pelaio erara. Pelaio izeneko norbait, hau pelaio, baina bestela ez dut inor ezautu. Gaur egun. Ez que, burgesi handiarekin nien aizoten, Patri, zugoten zen moduan. Nik entzudon Madrilen eta egoten zarela, Bai, baina, kaixo, zu nuza, eta Ramon, Jose Ángel, pelaio horik ez dut aurkitu. Aurkitzen badu bat, ez zuzeza, pijoa. Aberatza, olako zerbait. Nik baukan lagun bat, eta Asturiasen bebai asko ematen dan izen bada,
eta lagun batek izautzatela. Jo, hori netako da pijo baten izena eta berako, nik ez daukate zer ikusirik. Osea, hau, nahi dezan jaiotzen zarenean, ez dakizu zure semea pijoa izango da, nero ez? Bueno, zu izaten bazara, aukera gehiago dauzkazu zure semea izateko, ez? Baita. Bueno. Bueno, pelaio guztia pijo batzu zaite, mendik, hau ja sentitzen dut. Klasismoa alde batera utzita. Beste klase batekin sartuko gara. Albako dukesarekin alegia. Zein du, bain bat aldiz beratan. Pija handi bat. Bueno. Horreko baino diru gehiago izango. Eurotxo batzu gehiago. Bai. Bueno, oinatin bauka jauregi bat, Donostin beste bat. Nun ez dauka. Bueno, bakitzu, udak eta pasatzen zitxula Donostiko Arbaizenea jauregixan, eta bazaukala harreman estua Juan Jose Castillokin, edo behintzat Casa Nikolasara joaten zan pila bat jatera ze, gustatzen alkon bertako sukaldaritza tradizionala euskalduna pila bat. Orduan, 2010an Casa Nikolasa itxi egin zan, baina Juan Jose Castillok esan zotzan. Bueno, lasai dukesa, ze ona etorten zarenean udak pasatzen, nik eingotzut, zuri gustatzen gatzunen. Xipiroien errezeta, nahi dozunean. Eta ala izan zan, buelta usan bakoitzean, deitxu zotzen. Hori izan, ez dakit, tipiko esate dut zuena. Bueno, ikusiko gara, edo, bueno, a ber, ia geratzen garen. Ez. Osea, ez. Hitz egiteko modu bat, nik uste dut Juan Jose Castillok esango zetela, bueno, lasai zatozenian, deitxutako zinaukotzut. Da berak esan zen, bai, lasai deitxukotzut. Zigorrek gaurkoan erabiliko da ardo txurixa, ez dakit ardo txurixa edo txakolina dan. Ardo txurixa. Edo portugaleteko txakolina. Portugalete o Portugal? Portugalete. Bai, Portugalenik ez dut uste txakolik dauenik. Eta azten badie? Azten badie? Ojo al Cristo. Ez dut pentsetan, nik hori guztot Euskal Herriko mugetan geratzen da, geratu biko sala. Bai, bueno, eta hola gau, ez? Baina Portugalete nik dakidan ez baindik. Bai, ez ardo txuria erabiliko dut. Baina txakolik erabili dizakegu errezeta ondan baita ere. Eta tomatea ia errezeta zar guztietan daude, baina badago gaur egon hemen Euskal Herrian Michelindun izardun jatetxe bat, zeinek esaten duen, tintari berak tomatea sekul estiola botatzen. Danik erakutsi izkiot, hain baliburu antzinakoak eta ez dakit ezer. Eta berak ez diola botatzen. Bueno, hori, ja. Orduan, tomatea botatzen diezue, bai, ero ez. Piper berdea. Eta kipula beti bai, ero bai. Tinta doan bezala, Orduan, nik hemen, hau, azkenean, saltza bat baino, da erregosketa bat. Azkenean, hemen lortzen dugun saltza izango da, txipiroia bertan sartzen ditu, bere ura botatzen hasiko dira, eta ur horrekin saltza hoengo da. Orduan, danako sinatzen hemen. Nik egin joan, gordinik, bueno, egin ditu behin baino bai eta baina gordinik jarri holan, gero tapa jarri, eta ikusiko zuen txikitzen jungo direla, kolori aldatuko zaia, eta saltza egosten jungo da, erregosten, ez? Azkenean, hau erdera izaten da, estofado, eta hor da, azkenean, dala, erregosketa bat, baina likido batekin. Ze tapak jarriko du, ez du utziko tapak enduta eta likido guztia lurrundu da. Ez, gune duguna da, likidoarekin batera, hemen, saltza egiten jute, orduan. Hau dana baiteko dut, gatza botako diot, eta ogia sartu alnion orain, gero hor ogia daukat, eta loditzeko normalean, bueno, lehen garai batean, ogia, markesak egiten duena frigitu eta eotu olako motrailu batean tintarekin, nik, ikusiko, momentuan gero sartuko diot, birrindungo duanez, hau hor, 25 minutos, eta bien bitartean, aldaketa batiko dut, eta jarriko ditut hemen pelaioerako txipiroiak, bueno, martxan. Oso, no? Txakolina aipatu dugun ontan. Portugaletekoa. Bueno, ondik ez da txakolina, ze ez dutze usten txakolina deitzen. Azkenean, Bizkaiko txakolia, edo, bueno, Getarikoa, edo Arabakoa izateko, bete bitxu, neurri batzuk, ez? Eta neurriak oso zorrotza die. Hone die, 35 jubilatu portugaletekuak, elkartu zienak, eta esan zaben betxu. Ontxe denbora libre pila badaukau, eta beti auki izan dugu afizioa, nekazaritzarako, arduantzako, ardua bai gustatzen gara du, eta orduan hartu zabien olako landa bat Portugaleten, eta zizien maaztiak landatzen. Osa, ezer jakin gabe mundu honetaz eta, Bai, 2008 batien hasi zien, bueno, eze jakimarik gutxinaka ikesten. Landatu zituzten 200 maazti,
Eta aurten horrekin inditxuzte adibidez 45 botila, ez dala asko. Euren intentzioa ez da holan saltzia edo enpresa bat eitxia, baizik eta euren artean banatzia. Eta entretenitxuta. Entretenitxua egotia, aurrera edo etorkuzunean, igual, herrixan, herritako festetan eta holan elkar banatzia, hau da, ez dakit. Herriko festak ego txosnan edo olakotan, baina ez dauka holan intentzio, merkataritzako intentzio horik. Eta eurak ez dara, galdetze dutasunean da. Ardaba, zelan urten zan da? Bueno, erateko bada hau, ez da holan munduko ardorik onena, baina ikasten gabiz. Eta nik uste hori dala gako eta hori dala historiak daukan politxa. Ze, bueno, ontxe, hori, eurak aitortzen dago, igual ez da holan saltzeko modukoa, baina entreteniruta gabiz, eta hori bai bada asko. Hemen, abaino bizkon, abainoko baserri batzuan, ardua beti lehen eukitxabia maztitxik, eta beti itxen zabien, da urtero itxen dute erosi, eta itxen dute hau gorria, ardo gorria. Aurten ez daiz esperimentu zerbait botazieten, ez daiz artxidurakin, ez daiz pasadan, baina ez, 16 gradu. Ostras. Amasi gradu uste. Ardo mindua. Kontu zibiliarra, gaina, hau fresko eraten da normalian, eta hau, handa oiura izan da, beti, baserrian lan inda gero, eta gero txak, ematia. Eta oin, txak, eta gero siesta. Bai, alde hortatik, baina, eta gaina, ze mauzatea da. Ez da txarra. Kosinatzeko ona. Gorriakin kosinatzen da. Nik ez da, betxo, ardo gorri, betxo, txuria erabiliot eta beltza bai, baina gorri ez dut erabili inoiz. Gorria, bale, rosau, bino rosau. Bale. Hori ez dut erabili sekula. Ez dut ibili sekula. Betxo, egia da eta gongo dira, seguru, errezetan bat, eta besterik izan ezean, gorria lasai asko. Piper bina, txuria tal bat, askotan, begixak itxita ez dakitzudan. Hotza jartzen baizute, Patri, hor, zemate egiten dituzte, holan, taberna batzuetan da, holan, lagun artean, katak eta, venga, ardo katak eta hartu. Eta jartzen dituzte, ondu bat, urtekua, bestean, holakua urtua, urarekin, holan, gehituta eta lusatua, gero, holako, tetabrikekoa eta danak hotzak, begik itxita, eta jendiak botatzeko aztokeri bat, hau, ondua da, eta, bale, bestia, ardu eta izer, da, ez dut asmatzen. Ja, bai. Horrek azkenean, zailtasunak ditu, eta zailtasunak bai izan dituzte, honek, Portugaletako mastizainek, ze oztopo batzuk aurkitu dituzte bidian. Bale. Azteko, esaten zabien Portugaleteko klima ezeak, onjoak ataratzen zituztela eta landarietan, eta horrekin zailtasunak aurkizituztela hasieran. Bale. Bueno, hori imaginatzen dut, ez jakintasunetik hasten bazara. Baina, igual lurrak ero izango ezen, edo izan Portugalete getari ero zarauz, ero olako bakio. Baina, igual, hori ez jakintasunetik jakinda. Ja, ez ari. Ez? Horrek izan olako zailtasun bat. Gero, maaztiek bide daue ondo mostia, inaustea, poda, ondo itxia. Eta horrekin beda zailtasunak aukizituzten. Ze horrekin, gaur egun, nahi dut esan, ez? Gaur egun dagoen informazio guztiarekin, ez? Edo zein tokita... Ja, baina bat ez da jaiotzen jakin da, orduan naiz eta zuk informazio hauki, praktikakin, hobetzen zoia, eta 2022an hasi ziren, zailtasun hori aukizauen hasieran, baina ontxe, hobetzen dabiz. Eta gero, beste zailtasun bat aukizabien abe bai, da, hori askotan gertatzen da, etxietan, kuadrietan da, elkarlanian. Claro, papatian, elkartu zen 35 pertsona, igual batzuk ezagutuko ziren, baina, garo, gauza bat da ezagutzea, baina beste gauza da lanian ibiltzia. Ja, horretako nauzi behar dute, jefeak. Gure jebiak jubilatuta dao, eta horrek agintzen ero, ondoak, oza, nik ikusten diot olan, zuek hau inausten, zuek lurra muitzen, zuek ez da izer da... Gainera arduagoa guztoko adokau. Bai, bitu, komentatu behar digu. Igual Portugaleteko, sagardo zainak azten dira. Hori da, Bizkaieraz hitz egiten badaki, gainera, alde hortatik, bitu, lan eskaintza hona izan da, beratzen. Bai. Bitu, komentatu behar. Oso ondo. Nik hemen, egin goitu gana, pelaioerako txipiriak inan nituen osorik eta gero salteatu, eta baina goitu, hauek satitan moztuta, pusketatan, eta gero esan dakoa. Hau daukadanean, ondo erregozita hauek izango dira bakarrik salteatzea zu bizian, azkenean bakizu, txipiroiak, ero denbora asko, ero denbora gutxi.
Orduan, hauiek bai ongo dira hor erregozten, da ero bere saltzarekin eta hori, hau egingo itxuguna da, salteatu zubizian, gero patxarra botako diogu, eta gero ja, kipula eta piper berdeakin, ardo txuriarekin hor irekin aldi bat, baina esan dezagun zutan, 5 minutu baino gehiago ez dira, gutxiago esango nuken, bale? Orduan, hau egiten da. Hemen. Zuzikor, pentsauzu noiz patxolan jubilatzen zarenean zein gozinun? Behitu, zerrenda bat hasi nintzen idazten, eta ja enziklopia dia bat atera du. Osa, plana dauzkazu. Zer, motza geratuko zait. Baina, inbeste geratzen da, igual nik jubilatzen ezenako edadia da, 85 urtetan, orduan, ez da hir. Egizan ez du pentsatu. Ez du pentsatu. Keba, orain dik, zientzia fikzioa, urruti da. Imaginatzen zure burua olako, herrirako voluntariotza programak iten, edo hau, maazitza gintzan, egisa da, jubilatu batzu baduzela, esaten da bela bitunik, lan bukatzauten momentutik ez dut esebe gehiago egingo, eta dedikauko naz, deskantxura eta atxeden hartzera, eta badauz beste batzuk, geldi goten diren egonean da kutsa batetan sartuta duela. Hori da, nik zu multzo horretan sartzen zaitxuz, zu geldi ez dakizu egoten. Eta beti egongo zara, lasterketan baten atzien, entrenatzen, amen, ez dakize. Holan ez, lasterketan ez, mendien pasioan, eta bai ikusten naizela, hori ez dut, Zorionez Euskal Herrian elkarte gastronomiko dauzkagu, eta netzako hori ez da lana, netzako hor nik guztuan, nire saltzan, jendeari, gaur egun iken diatena, deitzen diate, aizu hemen daukagu herriko ez da, batu gara indugu antolatu ez da izan, ziklokroz lasterketa bat, eta 40 lagun gara, eta etorriko zinake baskaria pasatzen, noskita, olakoak pila. Ordan, olakoak egiten bai ikusten. Badauz, proiektu gastronomiko pila bat herrixetan, voluntarioentzat eta, azidez, lehiaketa gastronomikoak antolatu, epaimaikide izan, badauzulan baratzaketa landu, ikastoletara joan, olako aholkuak, hitzaldixak, olako sukaldaritza ikastaro batzuk edo, emoteko. Gero herrixetako pintxo daztaketak eta itxeko. Mutrikoko berde leguna. Baina hor, bestaldean hainbat jubilatu daude, eta esate, olakutarako niri ere deitu, epaimaikide moduan juteko. Antolatzeko, gero igual, ez dakit, ondarrun izaten dien antxoa eguna, hor, ez dakit, egoteko barran atzien, zerbitzatzeko, horren antolaketan parte hartzeko. Bueno. Karo, epaimaikide izeteko, danok bolondrez, baina... Ez pentsa, Bilboko jaia, 500 patata tortilla dastatu beharra. Bueno, ez da lantxarra. Eskerrantanak ez ditugula probatzen. Aurten deitxu nire nahi baduzu. Nik 500 ez, baina 488. Ez. Probako ditu. Baratu iten, kokotean jama bukatzen. Ezkenean, finalera iristen direnak ez dakizu ez. Zer esatu zu. Finalera egiten dugulako garbiketa bat, holan bialtzaitu patata tortilla irabazlea bat. Ordan batzu itxuragatik esaten zu. Honek ez du irabaziko. Naiz eta oso goxua egon, irabazten duena izan bardu perfektu. Polita eta gozoa bardu. Orduan batzutan, 6 juten gara ez da izan, eta batek bakarri daztatzen du. Eta arek esaten du, ostra, ez dauka oso itxurona, baina ze hona dagoen. Orduan gainerakoek ere probatzen du. Baina orduan bestela banatzen juten gara, ezin dira dena probatzen. Zinezko. Patri, kontu gehiago dauzkazu. Nik honek ondo erregozita behar dut. Hau ondo erregozita daukagunean, eta txipiroi hauek ere, ikuste dituzuen nola, kolore aldatu zaien erabaia txikitu dira, perresi jaztuin zaile, sartzea, baina hor barruan dau. Ikustu dira. Oin hauek hor trinkotu indira, hauek ingo itxuguna da gero atera, tinta botako dugu hemen, eta gero izango saltza ubirrintzea eta barrura, baina aurrena tipula hau ondo erregozita behar dugu, erabat karamelatuta, eta gero etorriko gara, biak bukatzera. Hemen hail, kipularekin paripea aiten, hau da, ondo erregozita da nahi, lau buelta ematen kamaran polita geratzeko, hori prest daukagu, hemen bestaldetik, Luis sartu hemen, ogia sartu dugu, ondo erregozita dana, orain dikutziko pixka bat hemen, tinta botako diot, bana hon, eta sartai hau nahi dut zubizian, tope jarri dut, eta horretzeko, tinta gaur egun
tinta garbitzen da eskala hiltzen, orduan ja, saltzen dituzte. potekoa, holakoa hartuko du. Potekoa, izostutakoa, saltzen dituzte pila bat formatutan. Sobretan, potoan, hoixe, hartu. Eta tinta, nik hori enekien, baina beti kozinatu egin behar da. Tinta hau, esaten dute, bere puntu hauko jarakadaga ezin da jan. Eta antzak kozinatzea komeni da. Orduan, hortziko plo-plo, eta hemen, oliba olio txorrota txiki bat, gatza botako diot tximinoiei, eta ingo ditu salteatu zubizian. Patxar pixka bat, eta gero ona. Beste txanda bat, berdina. Gorritu, patxarra, ona, eta ero hemen ardo txuria. Eta horrek utziko ditu horre egiten, ja, beste 5 minutu zero. Oso ondo. Ziur, pakain txaustik, pagasarriko aterpetxia eramaten zabenian, etzagoela horako potoko tintarik eta SSB, zebera kozinatzen da saben dana, zerotik hasitxa. Emakume Gipuzkoa arau, Antzolan jaio esan. Antzolakoa. Bai, 1885an, baina Bilbora joan zan lanian, oso gazte zanien. Bai. Eta behin, Plentziako jaixetan hor, erromerixan, gizon batek, atarasotzan dantzatzera, Jose Erran Alvarezek. Eta berakin ezkondu zen 1909an. Vale. 1922ko, beratzitik 22ko, augizaren denbora, 6 ume izateko. Eta, urte horretan, 1922an, lortu zabien, pagasarriko aterpetxeko lizentzia, 375 peseta urteko alokairuagatik. Bez? Horrein zen, 375 peseta urtien. Baina garaiaretako dirua, zala? Dirua asko zen, baina etxe bizitza beba izan da ara joan zen. Bera, senarra da 6 semelaba joan ziren. Orduan, berak itzen zauena da, egunero joen Bilbo, zentrora edo merkatura, eta bertan erosen zitxun, makai haua, txipiroiak, mingaina, barazkixak, behar zaena, bere platerak eta eitxeko, eta 1925an badagoelako menu bat, eta bertan jartzen dau. Bere plateroan izarra zen arrautza frikitxua txoixuekin, pexeta baten. Zeguna. Ze garaiak, Ai. Ez diruagatik, ja, errezeta horrekin ni maitite behin du no, ni paka jatetxea jungo nintzaten. Bai, eta gainera, menu osoa zen 5 pesetagatik. Eta horretin, zaukatzen sopa, gixaua, bigarren platera, postria, ogisa eta ardaua. Eta gero, legunean hitz egiten, hau, buska izuzigatik, 5 duro gaitik, menua jan alzale egun guztiko, eta honek 5 pesetatan menua ematen zizut. Beste 5 eurokin, oza, beste 5 eurokin. Denbora pasau zan be bai, urte batzuk berandu hau izen zan, Egia da, pasazila bakarrik 30 urte, hola nirolakon bat, ez da, euskeri bat, baina, bai. Urte horretan inflazioa bai gora inzaben pesetakin. Bai. Oso ondo, lehenko txanda, eta bigarren inberdu, eta honen konbeni da, Egisa da, 70 urte bete zitxunian, hango mendizaliek eta egoten zienak pagasarrira da, pila bat maitxe zabiela emakume hau, eta 70 urte bete zabenian, igo ziren 5.000 pertsona, olako omenaldi bat eitxera. Eitxera bai, Igo ziren danak mendira, intzotzen olan omenaldi txikitxo bat, eta politxe izan zen, 83an hil zen 38 urte zitxula, bizitza osua lanien emon da gero, eta bertan hartu zaben bere semeak, Jose Maria Erranek, 1989 arte. Eta gero bere alargunak Angelitak hartu zan bai mandua, beraz, isa beti egon da familia berdinen. Zaeten entzako Bilbo, Bizkai ingurukoak ero, pagasarri da, Bilbotarrak ero normalen ikotzen dien mendian, gertu daukaten tontor, handiena ez da, baina oso ohikoa dela jendea pagasarri da joatea, ibiltzen eta eskalatzen ere, zean eskalatu ere izan pagasarri, badago eskaladako bide batzuk, eta Bilbotar eskalatzei asko pagasarri nazen ziren, beraien gaztaruan, esaten dut, etxetik oinez joan da, geneukalako aukera bertara joateko, bestela kotxerik ezken neukanean. Gero hasi ziren, txartera eta oinatira eta olako tokitara, baina ziren, pagasarri. Oso ondo. Bigarren txanda. Bigarren txanda eta bigarren jatetxea buruz gatoz gaur. Baina hau ez dago Euskal Herrixan, baizik eta Bartzelonan. Hau da Katalunian dauen Euskal jatetxerik zarrena, eta bere izena da Amaia. 1941an zabaldu zen, eta iragarki bat jarri zabien egunkarixan, eta politxa da edo bitxia da, ze gaur egun nik uste dut olako iragarkixak ez diela jarten, bertan jarten zabien zein zen sukaldeko
jefia edo sukalde burua zein zan. Bai, Bai, bertan zan Antonio Mailan, eta bertan jartzen zen. Hau da, bueno, baina gaur egun ere egiten da hori, ez? Gero galduko zan zerbait ba, nahi du esan, eta ez dakit zer, eta sukaldari ezagun bat atzean badago, ezagun bat bada batez ere, jartzen dute, ez dakit noren, jatetxe berria edo... Bai, hori, ez, erabiltzen da, ero... Badira pixkatolan gaur egun celebritiak, ero jente ezaguna, sukaldariak ja gaur egun, ni esan nuenean sukaldari nahi nuela izan, etxean gustora, baina batzu sukaldari juten dira, ikasi ez duten nahi jendia, eta ia da, batu da, parranda juten zinen da, karo, ondokoak eta lagunak, eta ez da izai ikasketakin da, eta zu, nien sukaldari. Erdi lotzauta moduen esaten genuen, baina holan zan, lehen zan, lan bat, hori, azte burutan lan egitea tokatzen zitzaizun, eta, bueno, horra juten zen, ikasi nahi zuen jendea, ero, benetan bokazioa zeukatenak, ez? Bai. Eta hitzeite zen pixatu lan beti zeukon aparte, eta gaur egun, sukaldaria dira, jente ezaguna, jatetxetakoak, eta famatuak, eta, batzu bai. Diru asko moitu. Bueno, batzu bai, baina, sukaldaritza ez dago lehen bezala ikusita, esan nahi dut. Patri, hemen, ardo txuria. Da, hor bebai. Eta utziko dut hau, 5 minutu, hor murrizten, eta listo gongo zan. Eta jugu naiz, hau nazi, eta birritzen gure... txipiroi saltza. Oso ondo. Ez, esan minotzu bebai, sukaldaritzan zenbat minin dauen David Muñozek, zointxe sukaldari gazte pila batek, horreiz, tatuajetan, krestatan, da danok ematen dagoelako, imitazioak, ez? Gaur egun... Ikusten ditut pila bat holan, sukaldaritza kanaia da, holan, bat egoten bada originala da, bi egoten badi bai, baina, zenbat? Nola aldatu dien, Patri, nik lehen sukaldera sartzeko belarritakoa kendu inber nuen. Ez zegoen ondo ikusia belarritakoekin sukaldari bat ebiltzea. Tatuajean eta hori, bueno, mesedez, ikusten basi zituzten tatuaje batekin, ondo tapauta izan behar zan hori. Eta gaur egun guztiz kontrakoa. Ez bat zeude dana erabat besoak eta tatuatuta, eta ez pauzkazu 10 zirtzillo, belarrixan, sudurrian eta mingainean, sukalderako ez dakit balio digun. Lego gurean ikusinaren elkarrizketa bat kasetari katalan batena, eta berak ez den zauen aurkezle moduan kontratau sotzienean, berak bauka holan besuan tatuaje bat, eta beti itxen sotzien erropa jarri ura tapatzeko, edo ikusten jakonian holan apurtxe bat, makilla itxen sotziela. Eta gaur egun da, pentsa ezina, urot esan, ez dakit igual, ezan izan bierko besta, baina notizitan edo, ez, baina ezan programa bat, entretenimendukua, da gauekua, baina, beste garai batzu zien, eta gaur egun, ez dakit, eskerrak ez dala hori gertatzen, ez? Da, zu joan zeike, nahi dozun, zure itxurakin. Bai, zorionez. Eta guk, onartu behar dugu, Patrik eta nik, hemen hor bestaldetik ez da ikusten, baina hemen azpian freskagarri kaja batzu dauzkagu, zuek guri ikusi alizateko, Altzauta gaude, bestalde txikiago gara, normalean. Ni ez hartu zure taldean, Ni bakarrenetakoa ni bakarrenetakoa dala. Nik tatuaje pila bat, anketa, baina, karo, esto da zuen ikusten frakalukia dauzkat, baina, tatuajes josita. Bai, baina, ez da nik uste nuen, exigitu ingo ziatela, ETV lan itxago, lan tatuaje egin marko itxuzu eskuan da. Ezkerrak gure orduko zuzendaria klasiko bazala, eta are ikusten ziula. Lagunok, hau birrindu behar dut, iragazi, beti, iragazingo du, bertan sartu, eta txipiroi hauek berriro sartuko ditugu bertan, 5 minutuko irekin aldi bat emango diogu, eta horiek lurruntzen denean pixkat bere ura, prest daude, baita, orduan gero, daztatze besterik ez zaigu falta. Egia esan da, nik, plater bat, eta nik, aipatu behin baino da, beti saltza asko egiten dut, gero gordetzeko eta ero arrozakin, erolan jateko ero. Eta hemen bebai, esango te batu, kipula asko da eta txipiroi gutxi. Ni hor, kipula, ez dizut esango txipiroia baino gehiago gustatzen denik, bai, baina bai bere beste. Kipula holan ondo erregosita piper berdiakin da. Kipula faltan ez egotia. Hori da, mesedez. Bueno, bi jarriko ditugu, eta gero, Patire, meze bat eskatu behar izut. Kata bat iko. Eta zein gehiago gustatu ziren. Zan beharko diazu. Ondo. Vale? Nik, adez horretik bakit. Edo imaginatzen dut gehiago pelaio erara gustauko jatela, zeren nire kipula erregosia eta...
pasada salia zara. Oso salia. Nikolan, eguneko menuan edo kartan edo joaten banaz jatetxe batera, eta egoten die txipiroiak saltzan eta pelaiorara, beti eskatuko ditut plantxan pelaiorara. Egia da, ni ondo kipulakin doan edo zer. Gibela, gero lehatz xerra bat erromatarrera ero, eta aldamenean kipula regoziaro, piperra da baldin bauka. Hoxe. Hemen dauzkazue gure txipiroiak bi eratara, tintan eta pelaiorara. Ordan hau. Nontziko dut, erdian, eta eman nahi diozu nahi. Labanak bakarrik xerraskoa, da? Xerraskoakin, bai, xerraskoakin ondo. Ez! Arrainak errapetako sardexkarekin, ez. Venga, zu alde hortatik eta gero ingo platera buelta emango dio. Perfecto. Ia ba. Bueno, zu hartuko zer. Bai, mokaduko. Hemen parrega gero, barri iti haulan. No parri. Bero. Bero dago, Ondo. Oiek jate gundo, Bai. Bai. A ver. Errorreko oso goxuak, Txo, salantza sortu gat baina. Nik hau. Ba, ni kontra idearren, bestea. Bueno, ba, Biak oso gozo daude, baina esan dagoa. Honekin postre bat ondo edatzen da, eta nik ingot, beraz, bakit, janaixa asko daukagula, baina utzi lekutxo bat, gautxe, masapanak. Pikatzen dute, Betiko erreztetan, errezta klasikoak, eta hau aintzinako bat da. 17. mendekoa, eta mazapan batzu die, baina txokolateskuak, eta gero aukiolako bainu berezi bat. Beraz, oso erresa daiteko, laburpena kontako, eta gero ingo berba. Lehengo osagai lehorrak nahaziko ditugu, azukria, almendra eta kakao hautsa. Gero, 3 zuringo gehitxu eta nahazi. Bolatxuak ingo ditugu eta 13 minutuz 200 graduan erreko ditugu. Laranja lorian infusioa eta zuringoa nahazi eta mazapanak hotzak dauzenean nahazketa horretan busti eta berriz laberatuko ditugu 150 gradutara beste 5-10 minutuz apur bat lehortu arte. Beraz, hau da, berez laranja lore ura erabil leike. Baina nik daukat laranja lorea berezkoa dana, orduan infusio bat egingo. Eta bakarrik koiarakada bat biotenez, hain bihu kontzentratua, eta holaxe. Orduan hau, aztu ingo hau, eta jarraituko hau errezeteakin, da orduan infusioa egin arte. Eta honek, lau komentau dugu txorien lehenen jogunean, da zabaldu gunean poltzia, saia etortzen da, pila bat, laranja lorian, beraz. Hau, listo, eta ontsa ingot, Nasketia. Eta horretarako, almendra irina, lehengo osagai lehorrak, almendra irina, azukre hautza, garai baten imaginatu eta 17. mendean, izango zela azukrea. Eotua baita, Edo igual eotua bako errota baten edo. Almido jasieten botako, gaur egon botatzen zeiona. Eta kakao hautsa, eta garai baten, bai etzala izango kakao hau, kakao edaria izaten dena kakao eta azukria. Azukrepia baizik eta, egunekoen, kakaoa. Beraz, hau nahazi, eta gero zuringuekin elkartu. Ez dauka besta gauza hundirik. Bueno, liburu hau 1757ko arte de reposteria liburukoa da, baina izena luzeagoa zeukan. Honenak? Liburuaren izena. Eta zein zan? Hori izan, hasieran jartzen zuena eta ero jartzen zuen arte. Labur bilduta zan, arte de reposteria. Baina liburuan izena guztiz, irakurri bardo. Arte de repostería en el que se contiene todo género de dulces secos y el líquido, bizcochos, turrones, natas, bebidas heladas de todos los géneros, rosolis, misyelas, etc. Y 10 mesas con sus explicaciones, con una breve instrucción para conocer las frutas y servirlas crudas. Baina hori kabitzen zan portadan? Bi portada. Alde baten azten zan, eta bestaldian, atzegaldean bukatzen zan. Horrek gehiago ematen da zure errezetan laburpena. Eta hau laburragoa da. Hau laburragoa da, nire errezeta edozein laburpen baino. Askoz laburragoa.
Orduan, ezakixen laburtzen. Ez, a ber, beraz, liburua idazten uste tardatu duzuela hiru astero. Baina izenburuarekin, ja urtebete eman zion, horrekin ja, juntzan alpeetara, denboraldi bat, inspirazioa behar zuen, eta izena gehiago kostatu zitzaion, ze sartu zuen labur bilduta gutxi horrela liburuan zegoen guztia, eta dudak zeuzkan zer sartu. Bueno, broma da, Baina egia da, izena pomposo ero luzea dela. Bada bai. Eta, tipo hau, Leongo Matalabilla herrian jaio zan, gero ja, gaztetan sukaldari izan nahi zuen, eta holako, sukaldari frantzes eta italiarrekin gozogintza ikasi zuen, Italian ere izan zan, hane Atriko dukesarentzat lanian, eta garaiko esan dezagun gozogile famatuenetako izan zen, eta honek monarkiarentzako ere lan egin zuen gozogintzan. Orduan, literatur munduan artista bai, baina batez ere gozogile hori da, famatua zen, eta berarzetak, gaur egunen arte iraun badute zerbaiteatik izango zen, ez? Orduan, liburu hau, ustera gaur egun dela, Espainiako gastronomia munduko olako referenteetako bat, ero, ez dugu esango Biblia, baina nahi eta nahi ez, aipatzen da horietako bat, ez? Oso, ondo. Bai, eta bertan, nik uste dut garai bateko kroketak ezamina, garai baten kukiak edo gaietak izango zienak, honek mazapaiak, ez? Mazapanak, azkenian borobintxuak sartzen die labian, gero apurtxo bat zapaltzen die, eta itxura berez, daulan gaieta txikitxo batzuna. Bai. Holan, zango nuke, eta antza alde batetik badauka, irin estigolako bota, baina lehen gunean genituen petit four, petit four horrek gaietatxoak, azkenean, oinarria berdina daukate, hauek bakarrik almendra irinakin daudela, besteak irina bota geniolako, baina bestela, gainerakoa berdina. Zuringoak, azukrea, almendra irina, eta aldatzen den bakarra hauetan da kakaoa daukatela, ez baduzuenek txokolatezkoa egin kakaoa kendu, eta horri irinarekin ero pixka jolastu, kakaoak azkenean nahi eta nahi ez, batzu esan du, bizkotxo bat egin dut, eta txokolatezkoa egiteko zein behar dut. Kakaoa bota jozut, baina kakaoa gehitu inbar zaio, eta irina pixkat jeitxin behar. Azkenean hor egiten du baita kakaoa dutzak egiten du irin funtzioa. Eta ben berdina. Nahi izan eskero lan egitea txokolate gabe, o izatea normalak, txuriak, kakaoak endu, eta listo, kanpora. Hori da. Eta honetan ez dauka misteria hondirik, honek gorringuak, gorde ditxut, guretako beste errezetan baten dako, eta ontsatarako labek horretibioa, bolatxuak egin, eskueziekin, eta laberatu. Oso ondo. Oine, olako supermerkatu katea handi bat Espainian, da, duela asteratzuk ero, hango buruak, polemika, ero botazuen olako esaldi bat, non esaten zuen, 21. mende erdialderako. Sukaldeek desagertu ingo ziela, ez? Etxeak ez dutela sukalderik izango. Baizera. Baina, gaina, nik gero pentsatzen baina, hori zure etxekalte da. Nahi dut esan, bera, hauek, gero kalkulatzen, zek ematen die diru gehiago. Jendeak erostea janari prestatua, ero jendeak erostea osagai guztiak janari hori prestatzeko. Zigor. Nun dauka margen gehiago, nahi dut esan? Etorkizuna hortara doialako, eta hori estrategia batekin itzen dagoelako, eta esaten dau. Nik, zuk ontxe, oindala 10 urte supermerkatu hori ikusten zinun, da zan 185 supermerkatu tradizional bat, eta 105 holan janari prestatua. Ontxe ikusten duzu, da janari prestatu horrek irabazioza... Hori denetan orokorrean holan geratu da, baina ez hor bakarrik. Arategietan... Berak esaten dau, etorkizunean nik nahi xaut hau itxia. Baina nik uste dut hor, azkenean da, gauzak ez dira beltzak ero txuriak. Eta nik ez dut uste hau izango dara, azkenean txuritik beltzera pasatzea. Ez hartu, eta gaina segun toki batzuetan hori aipatu izan dugu hemen. Tailandian eta badaude, dagoeneko etxeak nun saltzen dituzten eta estatu batuetan, sukalde gabe. Bakarri daukazuna da, oskailu bat, mikroin labe bat, eta ezer ez gehiago. Orduan egiten dutena da janari prestatu erosi, oskailuan daukate, berotu, eta batzuk behira zer egiten duten, gero, fregaua ez egiteko, platerik ere ez daukate, orduan jaten dute, erosi duten ontzitik erabiltzen dituzte plastikozko eta goiarak eta horrelako plastikoskoak, berrerabili aldienak, ero botatzekoak, eta horran ez dute ez da garbitu din behar. Nik, enoa esaten hemendik, eskara horretari iritsiko, auskalo hemendik 100-200 urte barruz zer izango da, ez? Urte gutxian, hemen gaur egun behira saldaketa eman da. Lehen egon zara aipatzen, ez? Hemen, la paca de paga.
berak dana, lehen berak juten zala, erosketa guztia berak egiten zituela, dena berak egiten zuela. Hori urte, ez da hainbeste urte, aldatu da dena, erabat. Oin ja denak hartzen dizute, gauza asko, bosgarren gama ero deitzen dana, ez? Jatetxe askotan, letxuga garbituten erosten dute, kalidazkoa, patata direnak erosten dituzten moztuak eta kipula ere, erregozia ere saltzen da. Baina, zigor, nik urotzutena esan da, ez da la deklarazio bat kasuala, ez da antropologo. Honekin du. Utzi asu hitz egiten, baina, ez da antropologo batek esan da, ez, gaur ez. Ez da antropologo batek esan da, enpresario batek esan da, eta enpresario horren atzean justo dau, supermerkatu kate bat, janari prestatu asaltzen da. Bueno, orduan, deklarazio horrek, ez die serio hartu bier, ez die kontuen hartu bier, eta, bueno, nire guztako jaten pentsatzea, etorkizuna beste modu bat, oza, beste alde batetik dela. Oza, kendu ingo du kartela jarri dut, nire etxeko zukaldea salgai jarri dut. Bai, zenbatian. Ez dudan behar izango hemendik urte batzu barru, aldala saldu ingo dut oin, presio honean saldu aldirela, ze hemendik urte batzu barru, inok ez duen nahiko, bost euroatik ero saldu beharko dut, orduan jarraituko zukaldea ukiten. Nik pentsatu du baiet. Nik pentsatu nahi dut guztiz kontrako. Agian bai egongo da, jende bat, ez duela ezer egiten, eta guztiz beste aldea bai egongo. Zelako gauza askotan gertatzen da, ez? Eta dago jende bat, ez duela kirolik ezer egiten, ero estana zaintzen ezer, eta bestatzuk gehiegi ero asko zaintzen direnak, ero. Orduan hemen iritsiko da pilo, batzuk denengo duten etxean, esan militantziatik, izan, sinisten dutelako orda, gustatzen zaielako, zukaldea gustatu egiten da baita, eta bestatzuk gongo dira, ez du dela ezer egiten. Eta, hoien libera dukate. Nahi duten egiten. Bai. Guk etxean jarraituko dugu zinatzen. Hori da, hementxe zigor sartu ditut. Mazapanak, 13 minutu 200 gradura. Bale, gero hotzak bia ditut, eta gero prestatuko urrengoa. Betxu, jarriko hementxe. Laranja lorean infusioa. Apurtxo bat. Eta arrautza zuringo bat. Eta gero mazapaiak nabil esaten da demora danien, mazapanak. Honek, hotza dauzenian, margo hau jarriko zagolan gainetik apurtxo bat, eta horrek eman gotza, bai diztira, saporia, sartuko itxugu berriz laban, eta honekin godau. Zema denbora gero laban, eta ze temperatura? Beste 5 minutu, 160 graduan. Orden, aurre egozaldi bat da oinaz. Hori da, ez da guzti zingo, ez? Bi egozketetan. Bale, oso. Orduan, bueltan etorriko gara, da ikusiko itxugu. Honek, listo? Gaietatxoak, mazapaiak, Juan de la Mataren 17. mendekoak. Hori da. Titulo eman diosuna, ia luzea bere liburu bezalako. Honek zen barrazioko. Atana jarten abilta. Bueno, ez dakit, jarri danak orgainean, da bero... Azkenean pika, zer da, kaferak, kafetxo batekin, ero bera bakarrik ere jateko. Horea. Beraz, hemen gure txokolatezko mazapanak. Eta eskara erreko. Txin, gaurez. Gaurez. Larain urana, ez dago. Txokolatea, hori hona ez. A ber, hau etxean egiteko, gu, ez dugu erabili larain jaura bestea, bestea destilatua da. Azkenean, baina nahi izan, egia da honek ero, dirdira, pixkat ematen diola bestela, nazketari bota, ez? Larain jauran zaporia ez, nahi badozue, larain jauran zaporia holan, geixago altzatzia, aldo zue? Nik kakaoa kendu eta alekin bakarrekin. Bai, kakaoa kendu? Nik kakaoa noen kendu. Zaporea kendu, hombre, kakaoarekin, baina die kakao zaporea. Oso honak, bai, super gozoak, baina die txokolatezkoak. Bestean zaporea hartzeko, egin froga, biak intzazu. Hori da, gero kontau, bidalik behinat eta kontau. Vale, bixero ez teguna, bixok bueltan izango gara, eta nahi badozue txurien ikusi, piztu ETV bat, eguerditxan, eta izango gara. Bai, gerarte, ondo pasar zaldia, agur.